Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri beste aste batez Harira saiora. Antzuolari eskainiko diogu gaurkoa bertako herritarren egunerokoan zerikusia duten hainbat eta hainbat gai izango ditugu hizketagai, hala nola gazteria, euskara edo etxebizitza. Bi solaskide izango ditugu, berehala aurkeztuko dizkizuegu, baina herritarrek eurek ere izango dute hitza saioan barrena eta hain justu ere euren hitza jasotzera Antzuolara joana da Asier Larrea berriemailea eta saioan barrena joango gara, eurei hitza ematen ere. Eta behin hori esan da orain bai, agurtu ditzagun gaurko saioko gonbidatuak Olatz Lezeta, Antzuolako alkatea, kaixo ongi etorri. Eskerrik asko. Eta Josu Xabier Aranguren, EAJaren bozeramailea Antzuolako udalbatzan, ongi etorri zuri ere. Eskerrik asko, egun on. 2023ko ekainean ekin zenioten agintaldiari, alkate moduan zuk Olatz EH Bildutik eta oposizioan zuk Josu Xabier. Zein da bi urte hauetako balorazioa motxean titularban eskatuko dizuet zuri lehenengo Olatz? Guria oso positiboa, azkenean horbazeren urgentzia batzuk itxeko urakin frontoiko kantalian bazeuan eurixe itzen zebanean urak ertetzen ziala eta baju batzuk inundatzen ziala, eta hori konpondu ginoan, Torresoroa eta Patixuan behitxuinak zeren da hori konpondu du, eta beste gauza mordo bat. Eta gero beste aldetik udaleko langile mordo baten generazio aldaketia egon da, eta horrek ekarri dozkun lan desentia, eta alde batetik positiboa, baina ekartzen dugu bere lana. Agintaldi bizia hortaz. Bai. Josu? Gure aldetik, bai dago esan biharra, bi urte honetan gauzak ingiela, gauza desente ingiela, baina gure asmue beti izaten da etorkizunera begire eta gizartien onurarako gauzak ikie. Zentzu horretan, udala nahiko proiektu barik ikusten dugu, nahiko improvisazioz, ze subentzio jasoten dauen arabera horren aurrien improvisetan da, eta gero agintaldi oso opaku ikusten dugu. Ez da komunikazioa handirik, gauza gehienakin askotan pasauta gero enteretan gara, eta ez duzkue gauza handirik kontetan, eta askotan itxu-itxuen ibiltzen gara. Tira, horiek zertzela da nagusiak joango gara, gairik gai apurtxo bate gehiago sakontzen. Lehenengo eta behin, zein egoeratan dago gaur egun Antzuolako udala? Baduk eskatzeko moduko arazorik esate baterako arlo ekonomikoari begiratuz gero? Ekonomikoa oso ona da, egoera ekonomikoa 500.000 euro eusku gerakinean, gu 800.000 eurokin hartu ginoan, horre errekaldeko proiektua, ja inda etorri zan, guk ejekutatu ginoan, baina ja inda etorri zan, da hor 800.000 euro gazteu zan, eta gerakinetik hor gazteu zan dirua, baina 500.000 euro dare gerakinean, eta gero beste aldetik, aurten bai aukidu, hankazgora ipini dozkun egoera bat, 2022 eta 2024 partidetan urtez partidak aldatu dira, baina dirua ez da pasau, orduan gauzak ejekutau dira, baina diruik etzeuan partidetatik, orduan aurten diru zain aldaketia egon da, eta konturatu da, partida batzun negatiboan zerela, eta 500.000 euroko kreditu aldaketa bat inbierri zen du, eta horre gaztu araua pixkat kolokan ipini dut, eta oin helburua da gaztu arau hori ez pasatzia. Proiektu batzuk gelditzu inditzu, eneruan azteko proiektu horrekin, eta gure helburua da hori, gaztu araua ez pasatzia, zekero horrek ekartzen dau finanziero bat itxia, plan finanziero ekonomiko bat itxia, bi urtean kreditoik eskatu alez izetia, eta badauku proiektu potente bat, jubilauekin itxeko asmoa daukuna, eta etxakunako meni, hori, bi urtean kreditoik ezin eskatu, eta aparte gaztu araua pasatzia, beste herri batzuk pasatu dabe, eta ez da, gero eguneroko lanerako ez da bat eraginkorra, orduan, hori da. Aldela ez, hori. Nola ikusten duzu zuek EAJatik? Guk ikusten duena izan da, hor gestio txar bat egon dela.
Atxakixe botaleik teknikarixei, ero zunzun kordai. Baina horre gestinue txarra egon da, horrek suposatu dau momentu honetan udaletxien geldialdi bat, nola esateko, injeko lan batzuk eta beste batzuk iteko usenak ordainketa geratu inja, horrek suposatzen dau jentie lanien egon dela eta hori ez dauelako brau bier datorren urtera arte, eta atzenien norberan arduri edana, norberan gestino txar badana, hori ordaintzen dabilena lan horin jauena eta zerbitzue jaso birrez dauen herritarrak die. Eta hori horren ardurien gure ustez batipat udaletxiena da. Bai, baina guk egisa da, gauza batzuk bat ziai, jendiai galdetu injaula, haber, ingeinken ero ez, batzuk adoz dare eta esan dozku etxakuela inporta, eta beste batzuk esan dozku ezin dabela, derri hor bidabela diru hori, eta pau injakue, oza, etxakue inoi obligau ez kobratzea egisa da, hori hola dala, baina pentsatzen jaku hori hobia dala, ez pagatzia eta urtarrian pagatzia, datorren urteko egon leiken geldialdisa baino. Aurten geldi gare itxeko, baina pentsatzen bagabitz eta proiektuak itxen, zetan gaztau datorren urtean bagabitz lantzen, orduan ez da geldi garela, ez da bilitzen gauzak, baina etorriko dia. Azkenean urtarria hasiko ga, danakin. Baina hor olatz barkatu, baina gauza bada gaitzik txikixena hartu izena, eta hori onartu leike edo ez, baina kontu da gestino txar bat egon dela, eta gestino txar horren ardura udaletxiena dela. Eta jentie izan alizen jako, edo enpresai edo gure dana izan alizen jako, zu inportautzu edo hau edo bestie, eta bai ez da inor obligetan, baina atzenien zu baldin bazara hori kontratetan dauena enpresa horreindako neurri baten udaletxie kliente handi bat baldin bada, besta ez da posizioen ezetz esateko, zezalik joño eta gero urrengo urtienik ezetz esaten bot, ze gertatzen da. Atzenien neurri baten eurendako hori kalte bada. Bai. Tira, aurrera egingo dugu, ondo baderitzozue, bada, herritarrek bidalitako galdera bat, alkateari zuzendutakoa justu ere olatz, eta dio, Antzuolan alkatetzak ze kostu dauka? Suposatzea hori nire soldata izango dela. Ez dakite, alkatetzaren baitan besterik barne biltzen den, edo? Nire kostua da, eta 1.909,86 euro, hori gordina. Eta gero hor da, beste bat, protokolorako erabiltzen duna, baina hori azkenean protokolorako erabiltzen duna da, zehose proiektun bat itxia nahi baldin bada, ero alardeko prozesua inzana, hortik tirauleikena. Guk bai aritzek eta bai nik soldatetan garbi geunkan kobrauko ginuala, guk lehen gure lanean kobratzen ginuana. Gehi, biso kooperatibistaga eta lagunaro itxen jauna aportazinua. Galtzen beheztu ertengo. Kobratzen du lehengo soldata, gehi lagunaro aportazinua. Hori da gure kostua. Tira, hori argituta eta arloz hartuta, Euskararen egoera dain zuzen ere, udal gobernuak hasieratik arretaz begiratu duen puntuetako bat, 10 lagunetik 6 hitz egiten dute euskaraz, eta erabilerak 5 puntuko jaitsiera izan du 5 urteko epean azken datuen arabera. Egun ere, kezka iturri da euskararen egoera Antzuolan? Bai, horregatik gu sartu ginean, oinarte euskara batzorde bezala, sormen batzordian zeuan, baina hor gehiago ekintzak eta lantzen dira, eta pentsau jakun importantia zela euskara batzorde batzortzia. Batzorde hori sortu eta jendia topau ginean eta lanian hasi ginean, aldunditxik Gipuzkoa arigune barruan, aukeria zuerteu jakun, Antzuola arigune hiru herri hartu zituen proba bezala, eta bat Antzuola aukeratu zeben, gu pozik, ziero eskertuta. Eta hor gabitz, urte eta erdixan arigune proiektu honekin, eta gauza politxak erten dira, oin
akekin, Antzolako futbol taldiakin, inbida lanketa bat, gero jubilauekin be ibili da, oin sortu dia Arigunetik, sortu dia bi ulerzaio klasiak, mintzazaio bat, A0 eta B bat klasiak, oin arte baino bastante klase gehiago izen dira, eta oin arte pixkat helburua izen da, erdaldunak euskalduntzia, behintzat ulertzia, ez? Arigune proiektua azkenean da, edonok, edonorekin, edonon euskaraz itxia. Ordan, batek euskaraz itxeko ondokoak ulertu inbidau. Eta, hor ulerzaioak eta martxan ipinitza, oingo helburua da, euskaldunope jabetzia, euskaraz ikasi daben horrek, Antzuolar itxi-itxixan ezin jakoelain, eta oingu jabetzia pixkat, gupe pixkat polikisa berbain biula, hain itxixa ez, eta bestetik, konsientzia hartzia euskaldunon artean behintzet euskara zindaigun. Ez pixkat, oin bigarren fazia hortan hasiko. Horretan diharduzue. Josu, nola begiratzen diozue herrian euskara izaten da bilen bilakaerari, nahikotzat jotzen dituzue, martxan dauden ekintzak, beste moduren batetara eragiteko premia ikusten duzue? Euskararen egoera oso komplikau da, ez bakarrik Antzuolan, Antzuolak ondion arnazgune izaten jarraitzen dau, baina euskararen egoera oso komplikau da Euskal Herri osuen. Hor faktore asko daz, gizartie, sare sozialak, telebistan influentzia gauza asko daz, eta horrek Antzuolan behera iniken dau. Horren aurrien, alde danetatik aldan guztixein bidala ados gaz. Arigune, gure ustez, pasu importante bat izen da, eta gauza gehiago inleikez, probablemente gauza gehiago inal izango die. Askotan zaila da jakiki zerrin. Atzenien berbain bi egunok geu gara, eta askotan geuk ez doiken biher beste. Eta horren aurrien, guk uste dugu, aldan laguntza guztixen emun bijakola, momentu honetan Arigune dauz hartute, udalan laguntzakin, eta gu horretan atope laguntzeko. Segidan, kulturondariari helduko diogu, eta Asier Larreak jarriko digu mai gainean arloko lehen hizketagaia. Egin dezagun Antzuolara arekin bat egiteko. Kaixo, Asier? Kaixo Goiatz, Olatz eta Josu Xabier, kultura ondaria buruz zabiltzatela, ote dago Antzuolan alardia baino ondare importanti horik. Aurten gainera berrikuntza desente izan ditu, bestiak beste martxa bera aldatu da. Eta esan bezala aurten estreinatu daue, aurtengo jaixetan. Eta zelan jaso daue Richardrek alarde berri hori, martxa berri hori. Gustavo Aljake errezerkia. Entzun dut, asko guztoga, eta postu naiz aldatu dala, ikusi hote bastante... arazo ondiela eztabaidata, eta guztoga eta postu naiz aldatu izana. Zegatik egon die arazo eta eztabaidak? Bakoitzak bere ikuspuntu galako, tradizioa dalako, eta askotan tradizioa aldatzeako bildurra muta belako. Baina nik uste tradizioa aldatze horri batzutan aukera bat emun bijakola eta beti izaten dela irten bide ona, ez dakit. Zurruntasun hortetik irten eta zuze berrixea gaur egungua eta diferentia. Aurreko martxa ere gustaukoa neukan, porque urte askotan egonda eta ez dakit, igual pixka gelduagoa iruditu jat, bestia zeukan martxa, ez dakit zela esplika, guretako jasan como berezko martxa bat, eta orain pixka bat barneratu beharko dugu berrixa dalako. Baina badakit, altatzeko udaletxia ibilizala altatzeko zeakin, asmoekin, alarde batzordeko zeakin, eta hor ibilizian golaberak aukizituen, eta azkenia itxuran ez, aldatzeko asmoekin, da aurten itxuria izan da aldaketa hori. Eta, ondo pentsatzea, danok ados, ez dakit zaila da, baina, Iritziak askotarikoak, herritarrek eurek ere aipatu dituzte, ez da, prozesuan barrena eta erabakiarekin izandako bezadostasunak, eta injustu ere, zuen ikuspuntua zein den eskatu nahiko nizueke, prozesuaren eta erabakiaren gaineko ze iritzi duzue zuek.
Edo akaso komentatu nahi duzu, herritarren aldetik entzun dugun zerbait. Hor batek esan dau, lengua guztokua zeukala, ez da, hori nik uste dut inok ez da bela ukatu. Azkenean, guztokuan neupe banean. Asuntua da, jakin zanean, Espainiako hinua izendakua zala, eta ze jatorri zeukan, guk garbi ikusi inoala, aldatu biherra zeuala. Hor, egon zan kristonten zinua, azkenean erabaki inoan, farapikin prozesu bat zabaltzia, eta hor, prozesu hortan, erabaki zan aldatzia, azkenean irizpideak ipini zian, erabakiak zela hartuko zian, batzordiak zela funtzionauko zean, eta, egisa oso harro garela, enginuan prozesuena, nik uste danope nahiko gustora gelditzu ginala, indako prozesuakin, hor, esan da bezala, zela aldatu gauzak, zela erabaki prozesua ipin izan, eta, nik uste danope tenzinua, zeuan tenzinua baretu dela, eta gustora gelditzu gala. Ados, Josu? Nik esan behar duket, zer martxa barrixe ez dutela entzun, aurten jaixetan nik kanpuen nintzen eta ez dut ezautzen. Prozesuei buruz, nik horre nire dudak dauket. Nik alardien parte hartzen dauen, alardien antolakuntzan parte hartzen dauen jentiekin berbain jot, pertsona desberdinekin, eta euren ikuspuntue da prozesua neurri handi baten erundala eurak barik. Zera izen dela polemika neurri baten sortuteko polemika bat izen dela, eta gero hori bideratzeko orduen eurok ez diela eztabaida horretan barneratute sentiru. Nik neuk pertsonalki kanpotik bizi izen dut, baina niri heldu jaten zerak pentsamoldiek edo ustiek horrei die. Bapea doz, zatikan prozesuan, farapikin indan prozesuan, alardeko danak egon dia. Zeidia eta zeirak egon dia prozesuan. Orduan, beste bada, guk erabakixa hartu inoanean, guk hartu inoala, eta horre hon zanten zinua, gero prozesua danok indu. Osa, 20 laun, 20 laun egon ga, txistulari, dantzari, alarde elkartekoak, udala, herritxar desberdinak, orduan hori ez da hola. A ber, nik onartzen dut hori zure ikuspuntu edala, ni esaten nabil, niri ezaustiena eta alardia antolatzen dauen hainbat pertsonak ezauste. Bakarrakin izen balitze, esango nuen, bakar hori erretxin jute dau. Ez da bakarrakin izen, 3 pertsonakin berbain jot, eta niri 3 pertsona horreik transmitir ustiena hori izen da. Prozesuetan mundu guztixe ez da berdin sentiruten eta ados egoten. Zure ikuspuntu hori da, niri trasladu ustiena hau da, eta guk hori trasladetan dugu. Bestea zela sentiu dian prozesua, prozesuko parte izen diala, danok izenga, baina eurok... Eta nik uste dut gaina eren iritzisa bukaeran izen zela gustora gelditzu ziala, orduan, ez da diskutiuko hori geixa, baina... A ber, nik esaten dut, ni neu enaz prozesu horren barruen egon, eta nik transmitiruten dut niri helaraziztiena. Eta nik ezin jo dudan jarri eurak zelan sentiru dien, ze hori da niri helaraziztiena. Orduen hortik aurrera, oingue ala lengue hobiedan, ez dut noten amoruen, ni aurten kanpuen itzen eta ez dut entzun, orduen ez dakit. Dudabarik Antzuolan alardea herrikondariaren zutabe garrantzitsuetako bat da. Badiar duzu, hain justu ere, herrikondarea mantentzeko, pixka bate horri garrantzia emateko aleginetan, esate baterako, herrian beti-betiko instrumentuak izan direnak, atabala eta txistua ikasteko ere aukera eman duzue. Herri kurrikulumera begira pixka bat zertzuk jaso beharko lituzke, zergatik pixka bat ondareari, herri kurrikulumari garrantzia emateko premia hori? Ez da gutza falta sumatzen da herrian? Bai, ni uste dut hortik hasi izan pixkat, ez? Ni neure etxetik hasitza, umiak ez dabe ezautzen ez Antzuolako leku, personaje, historia, eta hor zehose falta zala garbixa zan. Azkenean garai baten, irakasliape Antzuolakoak zian, Antzuola ondo ezautzen zen jendia zan, natural, transmisio hori naturalian emuten zen,
gurasu ope, beste orduko gurasuak, beste oitxura batzuk zeuzken, transmisio hori nik uste dut naturala guazala, gaur egun bakoitza, igual bere aldera bizi da, eta ikuste ginoan, falta zala antzolako nortasun hori, ez? Egumiak oso antzuolarrak dira, baina gero realitatean ez da hitz oso garbi dugen zeek itxen jauen antzuolar izete hori, ez? Eta, hori ikusitxea uezikin harremanetan jarri ginen, eta prozesua zabaldu zen, oin 2 aste izan lehenengo parte hartze saioa, 2 izango da bigarrena, hemen gaur baten bateke entzuten baldin badu, animatzeko 2 ertzea zabala da, eta gero ingo da lehenengo DBH eta lehenengo batxikuekin be, pixkat antzolako eskolatik ze jakinduriakin juten den, da gero bergan zela zikintzen dian, ez? Pixkat. Eta, zela aldatzen den antzolati bergako salto hortan, ez? Ikuskera hori. Eta, pixkat, eta ez dana nahi bez da, liburu potolo bat, zea pila batekin, dokumentu sakona eta zea, bida zehoze erabilgarria izetia. Bai eskolarako, bai herritxarrendako, bai zabala izetia. Bai, guk ikusten dugu alde batetik legealdi honetan kultura mailan eta kultura ekintzetan udaletxe honek lan bastante injauela, eta gu horrekin oso ados gaz eta oso pozik gaz. Bai botateiku faltan gauzan batzuk. Guk urtero proposatu izen dugu eraikuntza eta ondare historiko eta kulturalien laguntzak eta horren berriztapenak eta ikie, horren inguruen udaletxeen erantzune izen da eskasa edo eskasan urrengue, eta guk hori faltan botaten dugu. Uste dugu hori be badala herrixenen hortasunan parte bat, hori gordetie. Bebai ikusten dugu, olatzek esan dauna moruen, transmisinuen eta horre arazo desente da zela, lehen euskerakin komentatu duen moruen, kosta ikenda gaur egunien, lehen hautik datozen gauza eta tradizio horrei transmitiru alizetie, eta orduen kultura mailan eta gure historia eta ondasunetan inbertiru eta sartu leiken dana, guk positibotzat hartzen du. Herritar orok, baina nagusiki gaztek gehiago jakitea da helburua hortxe sumatzen duzuelako akaso gabeziarik handiena, eta gazteak aipatu ditugula lanketa berezi bat egiteko asmoa duzu eurekin, zein kezkatatik sortu da lanketa hori egiteko beharra? Zein da Antzuolako gazteriaren egoera? Arazoak izaten zabiltzaten? Bai, hor gaztetxoko bat zeuan, alde batetik dago gaztetxia, eta hori eren funtzio erak autonomua dira, eta erak funtzionatzen da nahi da bezala. Eta gero geunkan gaztetxokua, funtzionatzen zeona, zapatu domeka, eta gero hola jaiegunen batzutan, baina ikusten zen, urte batzutan ondo funtzionatu da ben gauza bat izan da, azkenengo urtetan gainberaz etorren. Azkenean bihurtu da eoteko leku bat, eta gero eta erabilera gutxiokin, errespetu faltak, eta pentsau jakun horri buelta bat emun bijakola. Eta orduan, oin esleipena martxan dago, suspertzaile bat hartzeko asmoa da. Onga seguran eta zerainen, onginen hango zeak ikusten, gaztetxokuak ikusten, eta zela funtzionatzen zeben, eta gaztematikan launtzakin, eta du esleipen bat, eta orduan oin asmoa da gaztetxokua martxan ipintzia, espero du urtarrilerako zeatu injaku, azkenian esleipen hori preparatzen, espero du urtarrilerako etaratzia, eta izango da 12-16 urteko hasi behintzet horringo ga. Eta gero ikusiku nora luzetu leiken, nora ez, ero hor gelditzu bigan.
Hain justu ere gaztematik aipatu duzu olatz, herritar batek gai honekin lotutako galdera bidali digu, eta berak dio, udalak gazteekin lanketa egin nahi du, baina idolazek herriko aisialdi elkarteak egin ordez, badirudi kanpoko enpresa bat hartu nahi duela lehiaketa bidez. Hori da kalean entzun dena. Horrela alda hori? Ez litzateke hobe idolazek lantzea gai hori herriko talde bat izanik? Bueno, asuntua ez da, idolaz nahi badau presentau leike. Hortara, asuntua da, guk eskatze itxun baldintzak bete bitxuala. Guri etxako inporta idolaz izen ero beste enpresa bat izen. Azkenean, idolaz epe, aukeria dauka konkursora sartzeko. Aukera horik zabalik dago. Hori da, guk ez du negatzen idolaz izen bidan ero ez, idolaz epe aukeria dauka. Baina beti be kondizioak beteta. Oinarte azkenean ikusten zan idolazeko koordinatzaileak ez zaukala harreman zuzenik, ez umiekin, ez begiraliekin. Orduan hor zegoen pixkat, utxune bat. Bai. Orduan, erak ez leipen hortan parte hartzen baldin bada eta kondizioak betetzen bada, guk ez dauku inungo arazoik idolaz izetiakin. Bai, azkenien gaztien kontue beti oso komplikatu izaten da. Askotan saiatu zeike gaztiek eskatzen dauela uste dozunei erantzun bat emuten eta gero horrero hankamotz geratzen zara edo oso komplikatu izaten da igual eurape horri erantzutie. Beti inbida zerbait, ze horren bierra dau, dinamizatzaile bat ekartie gure ustez positibue da, herrikue balitz hobeto, baina horrek ez daukentzen dinamizatzaile bat ekarri eta herrixen jartik ez daukentzen idolazek herrixen iken jarraitu leiken lan guztixe. Eta udaletxiek aldan neurrixen idolazi lagundu bierra eta aurrera erutie. Gazte mailan, lehen esan duen moruen, gaur egunien sare sozialak eta historia pila bat da zela, eurengana heltzie teorian errexau izen bilitzakena askotan zailaue da, eta guk ikusten dugu alegin batzuk iken badabitzela, eta gure aldetik horretan laguntzi besteik ez. Begin dezagun berriz ere Antzuolako kaleetara, duela gutxi martxan jarritako ibilgailuen matrikula irakurgailuei buruz galdetu du Asier Larreak. Aktualidade handiko beste gai bat, ibilgailuen matrikula irakurgailuak die. Antzuolan berriki pare bat jarri die, erdiguneko trafiko arautua errespetatzeko, eta Antzuolarrek zein itzi daukie tresna berri hauen inguruan. Gustukoa daukat hori kamarena, porque batzuetan pasatzen da ustetan itxitxa daukalia eta gero kotxeak agertzen dira. Orduan horrela konturatuko gare ezin dugula egin eta errespetua behar da, ez? Azkenian ikustu dut erabaki hori hartu dela, jendeak ez balako errespetatzen. Orduan nuela etxek esan dela, moztu inbida nola gaitz, orduan hori erabakia, jazta ez lo que hai. Hombre, inork ez da nahi, hori da, ala da. Baina jendian portaeratik azkenien behartu egiten dabe udaletxiek o kargo hori daukanak, zehozerko horra ipintzian, normala da. Porque hemen jendia aparkatzen da erosinto egiten da, ala. Eta gero separatzen da hori ipintzen da danak kejau. Ez, aparkau bidean bezala. Danak hori bainoan hori zorra neongo zen, baina horregatik da, jendien portaeratik da, nire ustez. Da gero, karo, jentiek itzen dugu, larun batian zela ez da hona guazileik, hala, horra aparkako eta jazta, hola itzen dugu. Igual kamariakin ja ez diolakorik ikusiko, gaixo? Ojalá. Kexak egon badaudela zioen hor herritar batek, baina Goienaren kamera aurrean hitz egindakoek adostasuna adierazi dute edo ulertzen dutela sikiera hartutako erabakia. Josu, zuek ere bat egiten duzue, bazegoen horrelako neurriren bat hartzeko premia? Guk uste dugu, jentie askotan ezin bidala, ze batzutan bai da gixe Antzuolak emuten dauela lege bako herri bat trafiko mailan.
Horretarako kamarak jarri bidien ala ez? Guk kamara jartiena ez dugu argi ikusten, ez bere efikazia, ez bere bierra. Jarri dienetik denpora gehiena gainera ez dauela nienik. Aurrekontu 25.000 euroku esan horreik martxan jarteko, eta gero herri guztixen urtien jasoteko isunak 500 eurotan kokatze ziren, orduen suposatzen dut neurri baten nahiko neurri desproportzionau edala. Neurrixek hartu bidiela, bai, atzenien suposatzen da bidi itxiki dauela, legie bete bidala, legie betetik gure ez dauenak ez dau beteten, igual dutzo kamara jarri edo Superman gainien egon hori bigiletan. Zerbait gehitu nahi duzu, Olatz? Bai, horra asuntua da, oindela 15 bat urte pivotiak ipini ziala, eta izurra usianean kendu inzian, etzian konpondu eta prohibidua ipini izan. Eta berez, prohibidua errespetau ezkerio, etzan egongo kamara biharrik. Kasu honetan ipini du sistema ekonomikuena, beste aukeria zen pivotiak ipintzia, garbi dauna da jendeak ez da dela errespetatzen, eta jende asko gaina ez da errespetatzen hor egin utzen zea, eta kotxe pila bat pasatzen zian, orduan, da modu bat, zauan araute gisa bete arazteko. Azkenian, eta oinarte ez teian funtzionamentuan, zatikan bi aldiz apurtu ditxue. Orduan, oin azkenian karkasa bat ipini jakue, eta espero digun, oin ja, funtzionatzen aztia. Ikusiko dugun zer ematen duen sistema horrek, jarraitu bezagun mugikortasunarekin lotutako gai gehiagorekin, ea zirre larreak zer gehiago galdetu dien Antzuolako herritarrei. Aurreko inkestan zirkulazioko gai batekin etorri gare, matrikula irakurgaioekin, eta hemen antzeko bietik joko, Antzuolarrei galdetuko dutziagu, ze iritzi daukien aparkalekuen inguruan. Ea aparkaleku faltarik somatzen da bien, nahikua daukien, eta auto ibilgaioekin daukien harremana buruz be galdetuko dutziagu. Ea autoa gehiegi erabiltzen da bien egunerokuan, ea garraio publikoa begira hobekuntzarik in beharko litzakeen. Garraio publikoan ibiltzen naiz egunerokotasunean normalean, eta oso gustoa. Igual bai batzutan linea batzuk ordu gehiago emiko ziela, baina gustoa. Pasa cada hora, está bien. Orduro pasatzen da autobusa, ondo dago, nik uste ondo dagoela. Utzik joaten da. Bazio. Zu gustozu aparkaleku gutxiegi dauzela Antzuolan? Egixe esan da, azken aldixan notau dut ni behintzat aparkatzeko lehen baino zailtasun gehiago. Baina, normalean ez dauten problemaik. Ez da leku asko. Autokaraban asko ikusten dire herrixan, lekuak entzen dozkuenak, eta, nik egunero aparkatzen do garajian, baina tokatzen jatenian, garajetik kanpo, betik egoten dira arazoak, ordu zehatz batzuetan. Dauzke lagunak adibidez relebotan dabitzenak, eta etortzen baldin badira gabetan, ez da egoten lekua, autokarabanak hartzen dituztelako lekuak, eta, depende ze barrixotan, arazotxuak egadaz. Danadan, autokarabanek dauki euren gune berezixa aparkatzeko. Baina gunia baino autokarabana gaixo daz. Orduan batzuk ere kanpoan eukitzen dituzte edo puntualki darez kanpoan eta ez dare gunetan. Nik uste berez aparkamentu faltaik ez da hola. Pasatzen dana, dano nahi izaten du zukaldeaino kotxeruan da hori ez da pixkat arutza gora edo behera aparkatu hemen ez da hola distantzia hondik. Ez bada bintzat fizikoki bat nahiko zea hon. Ni uste ez da hola faltaik. Uste dut baitxak geuz eta familizetan geuz eta kotxe gehiago dela pertsonako. Eta hori horrekin nago adoz. Baina, Antzuola herri txiki bat izan da, beste gune batzuk edo preparatzea kotxiak aparkau izateko. Hainbat eta hainbat gauza esan dituzte, zuena da hitza, ez dakite zer komentatu nahi duzuen entzun ditugunetatik. Nik uste dut aparkaleku problemaik ez da, iuntzetan bai igual batzutan ikusten da nahiko beteta, baina nik uste dut hor
batek esan daen bezala, nahi duzu kaldea ino, ez? Eta askotan, atei aurrian aparkalekua baldin bau, nahiz da garajia euki, hor lagatzen du, ordan, gero beste batzuk ez dauke aparkatzeko leku. Nik uste dut, bai hartu bihula itxuria, bakoitzak bere garajian sartu, baina egisa da, kanpotik etortzen dian danak esaten da dela, Antzula lujo badala aparkatzeko. Orduan, bueno, nik uste dut, eta kontziente izen bidana, ezke ez da hola leku geixa aparkalekuak sortzeko, orduan, bueno. Autokarabanak aipatu dituzte. Bai, autokarabanendako gunia bada, baina egisa 10 bat autokarabanendako lekua daola, eta hori be ezin da haunditxu, zeatik handao gazan depositua da hor. Orduan, karo, dao da ona. Eta esaten zuten baita ere, geroz kotxe gehiago te dagoen Antzuolan, eta beste batek berriz autobusa egotez ondo dagoela, baina gutxiko baten dela. Nola eragin daiteke, zuen ustez autoaren erabilera gutxitu eta garraio publikoari bultzada emateko, badago behar beste zerbitzu, autobusei dagokienez? Normalien, herri txikixetan bizi garenien, bai edo bai kotxetik tiretzen da. Nire ustez, garraio publiko mailan nahiko komunikazio dau, bai Bergarakin eta bai Zumarragakin. Guk bai ingo proposamen bat Aldundira begira horren inguruen gehien bat gainera jente nauzixei begire arrasateraino linearen bat, egunien linea bat edo bi zuzenien jartiez, eurendako askotan problemie da Bergaraino jetxi eta hor transborduen biarrizetie, baina bestela maiztasun aldetik eta guk uste dugu bastante ondo dauela. Bai gure ustez lekue geltokixena ez da egokixena, bat-ipate mugikortasune arazuek daukien edo daukon pertsonan dako, hori baino leku lau hau bat bieko litzake eta hori komeniko litzake ikie. Eta aparkaleku aldetik, autokarabanak bai die arazo bat, ze leku asko okupetan daue, eta aparkalekuek bentzet ni bastante kanpuen dauen auzo baten bizinaz, eta kanpoaldien geratzen garen auzuetan gabetan eta aparkaleku arazoa handixe dauko. Hori zen neurritan bideratu leiken, gerua eta kotxe gehiago daukau, lehen hau familixan kotxe bat egotezan, gaur egunien askotan 3 eta 4 daz. Aparkaleku gehiago jartzea berten bidea zuen ustez? Igual gunen bat topo eta habilitatzie ez litzake berez txarra izango. Ez da irten bide erresa, Antzuolak ez daukelako izugarrizko terrenuek, baina, azkenien oin arazuedan hori luzerora arazo handixo izango da, zegerua eta kotxe gehiago daz. Auzune jakin batean gertatzen da hori edo hainbat tokitan herrian? Nik uste dut iluntzian orokorra dela, gabe aldea behira nik uste dut orokorra dela, baina... Eta autobusarekin lotuta olatz, zuek eskatu duzuen maiztasun gehiago linea berriren bat, Josuk aipatu du geltokiaren lekua bera ez dela proposena. Guk horre mankomunidadetik bai dauku eskaera inda, ez leipen berrixa itxeko, zatik azkenean gaur egungo bai seguridade aldetik, bai linea aldetik, bai komeni da ez leipen berrixa itxia. Eta gero guk herrira behira bai inditzu bi eskaera, bat hori Josuk esan da bena, ospitxaldeako lineia, eta bestia zapatu gabetakua. Azkenean herri txikixoga bakarrak, uste dut Elgeta eta Antzula, ez daukunak gabeko lineia. Orduan, uste dut gupe bat daukula eskubidea gabeko lineia. Eta gero, egisa da, Antzula Zumarra Bergara linea hori nahiko kompletua dela, baina gero askotan linea arteko koordinazioa ez da egokisa. Askotan arrasatet izatoz da ikusten duzu Antzuolakoa juten, orduan horrek esan nahi du, beste ordu erdi zainon bizala, ez? Pixkat hor koordinazio hori nik uste dut hobeto landu biko litzakela.
Eta gero autobus paradiana, garbi dago ez dela leku egokisa, gaina arazoak aukitze ditu askotan autobusak atiak izteko, horre ondia arazoak. Da mugikortasun planean bai da aurre ikusitza bi aparkaleku, bat beheko zuan da bestia antiguan, baina, karo, inin bidea. Badao, aurre ikusitza badare, ja. Proiektua, mugikortasun planean sartuta da ere bi horrek. Etxebizitzaren gaiari helduko diogu, segidan, izan ere, gai hau ez da berria, EH Bilduk agerraldi bat egin zuen urriaren 29an lanketa bat abian jarriko zuela esanez, Antzuola Eiken prozesutik abiatuta behar hori antzeman zelako orduko hartan, inkestak banatu dira etxez etxe eta saioak ere egingo dira ondoren, EAJak berrez Josu proposamen batzu egin zituen, ordenantza fiskaletan gai honi dagokionez, ze behar dago Antzuolan eta ze egin beharko litzateke etxe bizitzarekin lotuta. Gure ustez, etxe bizitzan arazue Antzuolatik aparte nahiko globala dan arren, Antzuolan bertan etxe bizitza garesti dau, eta atzenien gaztientzako etxe bizitzetara heldu alizetie oso komplikau egiten da. Horren inguruen guk uste dugu neurrisek hartu beharra da zela, laguntzak, bai alokairuetarako, bai etxe bizitzak erosteko orduen, gestioinuetan laguntzie, faltainezkero terrenuek bideratu eta etxe bizitza barriz egitie, neurri asko di hartu lehikesenak, baina gobernuen aldetik oso neurri gutxi edo bapesti hartu. Guk pasan urtien be proposatu geben honen inguruen zerbait ikie, erantzune izen zen oso gai komplikau ezala eta horren aurrien zerrin ezek isiela. Aurtengo ordenantza fiskalak hurbildu zienien udal gobernuen proposamena izen zen 3% soilik igotie, gure aldetik esan geben proposamenak iteko asmue geukela eta inbiziela, horren inguruen Europe kontraproposamen batzukin zituen nahiko gure proposamenan ari horretara eta onartu ziren, baina etxe bizitzana ondion hor pendiente geratu da. Udalan aldetik inkesta bat atera da pixkat etxe bizitzan egoera zein jan jakiteko, baina horren arazue da ez dela udalan aldetik atara. Osea, udalan izena horra gertzen da, baina EH Bildukin jau inkesta hori. Horrek legie urratziaz gain, gutxienez artikulo pare baten, bai 2015ko 40. legien 34 artikuluek urratzeiku, 2013ko legien 19. artikuluen 26 eta 28. artikuluek bebai urretzeiku, partidu politiko bat ezin zeike erabili horretarako, gutxi hau partidu politiko bati gauza horretarako diru emun, oso datu sensibliek die, partidu politiko bat horretan impliketako eta horren erantzukizuna udaletxiena da. Orduen guk ez dugu ikusten iken dabitzena inundik inora garbixe danik, ja legala danik dudan jarrike eta hortik aurrera. Olatz. Diruik etxegu emun, guri EH Bildu hori garbila nahi dut, guri EH Bildu etorri jakun proposamen batekin etxe bizitza inguruan azterketa bat itxian nahi zebela, guretako mouko, udalan lanketa bat izen da, eta udalan eonezin bat izen da, etxe bizitzan gaixa, pentseu jakun elkarlaneako mouko gai bat zala, orduan guk esangontzen gure balioabideak erabiliko ginutzela, inkesta banatzeko, inkesta gure aplikazioetatik
banatzeko, udaletxian urnia ipintzeko inkesta sartzeko, orduan, eta diru iketxako, EH Bildu dabil udala EH Bildukin elkarlanean etxe bizitzan inguruan lanketa itxen. Bestetik, azterketa honen ondoren, etorriko da, bigarren lan saioa bezala, pixkat ekintza plana ipiniko dena martxan, eta bai erokin zeben ordenantza fiskaletan inzituen proposamenak, gaina asko ontzat emute dinutzen, baina etxakun pentsatzen nola sartzia horrek lan bat eskatzen zebala atzetik, eta bigarren fase honetan etorriko da ekintza plan hori, eta erakindako eskaera horredanak mai gainean ipiniko dira, eta ze eskaera zela biderau erabakiko da. Hor, EH Bildui diruik emun jako nala ez hortik aurrera fanda, udal baliabideek bai ipini di EH Bilduren eskure hau ikeko, eta gero dau horren gardentasuna eta horren datuek zertarako erabili bituen alderdi politiko bat izen da. Gure ikuspuntutik, antxine esatezan, Zesarren emaztiei esate jakola egokixe izetiaz gain itxura emun biebela. Eta honek, desde luego, itxura hori ez dau emuten. Ze gertatuko litzake Eusko Jaurlaritzak hori Eusko Alderdi Jeltzaleei enkargauko balutzo. Edo beste kasu baten arutza ufanda, PP edo Vox batek antzerako zerbait ingo baleue. Zuen ikuspuntutik nun geratuko litzake horren gardentasuna. Ni seguru nau, laua izetara garrasik hasiko zitziela hori ez da ezin jalain. Gure ikuspuntutik hau ez da gardena, ez da egokixe eta ez da itxurakue. Eta guk hori salatzen dugu. Guk ere eskatu lanketa hau itxeko. Erak etorri dira gureana, haber prezeungo ginen elkarlanian itxeko. Nik uste Antzula herri txiki badala, talde badao lan hau itxeko prest, nik uste dut herrixan itxen dana egokixa dela, EH Bildu ipini da, lan hau itxen oso ondo. Eta guk, gure baliabideak, WhatsAppa erabili du inkesta banatzeko, udaletxean ipini da urnia, horraino, ez du beste milagro handikin, orduan, eta gero zetako erabiliko dian inkestan ertendako datuak, bigarren fase hori lantzeko. Zein leiken herrixan, ze behar da hon, eta nik uste dut, Antzuola mouko herri baten oso zilegi dela herriko talde batekin olako lanketa bat itxia. Hortxe utziko dugu eztabaida, aurrera egin behar dugu, barkatuko didazue. Bion iritziak entzun ditugu eta jarraitu egin behar dugu aurrera saioarekin, izan ere dagoeneko azken txanpan sartu gara eta baditugu oraindik ere atera nahiko genituzkeen beste gai batzuk. Bidegorria eta depuradora, azkenean babiru dilanak datorren urtean amaituko birela, beteko bira epeak? Espero du baietz, guretako febrerua da zabalduko dan epia, nik ez daukate kontrakoik behintzet, azkenean Antzulandako goza bat izen bidegorri hori, azkenean basan ordua Antzulako kolektoria kolektore sarera lotzekua, eta beste alde batetik, bergaekin auki bidaen loturia, bai oinez, bai bizikletan, eharra izango dela. Eta beste aldeti dago, trenbidea. Trenbidean be, aldundixak bai indau laskura ingo paetia gogortu dau, jauzin bizalako, urak geizki hartuta zerelako, eta oin inbidau azerketa geotekniko bat Garaikoko tunelian, eta, hor bezeo ze lortzen duen, eta, hori beti da positiboa. Gure ikuspuntutik, bidegorrixe bukatzie eta depuradorien lotura hori garrantzizko zan aspalditik, bierra euen, eta hori iki eta betetie bakarrik positibotzat jogeike. Bai dau hor, olako bidiekin eta lotute gu aspalditik gabiz eskatzen basalderako bidie ikie, hori geldik dau,
eta olatz, pasadan urtien 35.000 euroko partida bat ezarri zan horren inguruen ikerketa bat iteko, ez da eze behin. Gezurra. Inda, hortan gabitz, proiektua itxen gabitz, trazabilidade proiektua inda, gabitz proiektua itxen, ez da geldik, asuntua da, ez dala erreza. Arazuak dare eurakekin, arazuak da trafikokin, arazua da aldundiko mugikortasunakin, ordan, geldik ez gare, asuntua ez dala erreza, baina hortan gabitz. Zuek errez ikusten dozue, baina, karo, egin bida. Eta ez gare geldik, ez da gutxi horipe. Gu oposizioen gaz, eta gure lana gauzak itxeko eskatzie da. Karo, eta gu bagabitz itxen. Eta zuen lana ikie da. Karo, eta bagabitz. Nik ulertzen dut gauza danak izilik ezela egin, eta askotan zailtasunak egongo diela ekonomikoki eta beste 1000 arlotan. Baina gure lana hori eskatzie da. Eta hor, 35.000 euroko partida bat jarri zan, oinarte inungo plenotan ez da agertu horren erabilpenik, orduen iken baldin bazabitzen, nik ez da gize dirukin iken zabitzen, ze horren lizitazioik ez da egon ezertarako, datorren urterako beste 35.000 aurrik uste ikezue, bentzete pasaikezuen zeretan, aurrekontuen historixatan, eta aurtengo partidia pasatzen da datorren urtera, ez du beste partida bat sortzen. Aurtengo partidia pasatzen da datorren urtera, zatikan, luzetzen dabil, baina luzetzen dabil ez geldi garelako. Ez da belako inok garbi ez errikusten, eta bagabitz, baina inbida trazabilidadeko azterketia hori inda, inbida proiektua, aztertu bida, proiektua bideragarri xadan, ekonomikoki bideragarri xadan, baina geldik ez gare hori ez esan. A ber, nik esaten du, geldi zabitziela, ze ez da urte guzti honetan horri buruz ez da inolako notifikazioik egon. Orduen, geldik espaldin bazabitze, beste atxakauko lehen aipatu duten opakotosun horriz, ez tozu ezer esaten. Trekutz parke eolikoari buruz galdetu nahi dizuet eta motz mesebez, zein da zuen posizioa? Begionez ikusten duzue, proiektua, ez zaudete ados? Honi buruz, nik bere garaian hemen eukigeben debatien bezan ebena moduen, ino etxako guztetan gure patizuen olako gauzek ipinkie. Baina ninaz lehena etxetik urteteko zila, nire gurpildun zila elektrizitatez kargau biotena. Eta elektrizitate hori nunbaiten sortu bida. Gure patizun izen biherrien alboko nuen baldin bada, beti posizio behoten gara. Baina, klaro, alboko patixokuek esango dau hori gurien inbilitzakela. Orduan, Josu? Eta gure aldetik guk eskatzen dune da inbidala legez eta berme guztixekin injaile. Eta horren inguruen be ez dauko barri geixauz, bi urte honetan horren berri udaletxien ez da ezerremun. Baduzue berririk Eusko Jaurlaritzaren ingurumen sailaren eskutik erantzun batean esperoan zeundeten? Baina ez dauku eskatu 3 aldiz eta ez dozko erantzunik emuten, hor gube garbi dauku eolikoak ipini bidiala, baina bai herritxarrekin kontrastauta eta adostasun batekin. Azkenean hau da, kanpoko enpresa bat, ipintzen da bena okurritzen jakon, zategan ez da beste hitzik, okurritzen jaon lekuan eolikoak eta aurrea. Guk horra alegazioak ipini dinutzen 3 arrazoiatik. Batez be, gero badarek ezi gaztixak, bestia, baina bat da, Basalde auzo osuak, irimo osua da urpoltza bat, azpixa, ordan Basalde auzo osuak ur hortatik eraten dau, erozein isuri honezkerio goixan ur hori kontaminatzeko arriskua da, horrek ekarriko luke auzo oso bat urbarik lagatzia. 2, Gaztelugaindik irimoa inbidan trazauan daon txiki zinuak ez dauka izenik, eta 3, Eusko Jaurlaritzak bere egunean inzeban Euskal Herri, Euskadiko, suposatzot, mapia leku bakoitzean zegoen haizian inguruan, eta irimok emuten zegoen debaja densidad. Ordan, haizeik ez daun lekuan eolikoak ipintziak,
Ez dauka inungo zentzuik, orduan pentsatzen jako olako proiektuak logika minimo batekin mintzatik inbideala. Eta honi ez diozu ikusten, ez duzue bat egiten proiektuarekin? Inundik inoa. Tira, egin dezagun azkeneko Zantzuolako kaleetara, kasu honetan Asier Larreak herritarrei eurei eskatu die, ea nola ikusten duten 2 urte pasatxo hauetan udaletik eta oposiziotik egindako lana. Oin arte galdera zehatzekin etorri gare eta hurrengoa orokorra izango da. Eskatuko utziegu Antzuolarrei euren agintari politikoei nota jartzeko. 2 urte hauetako balorazio bat, udal agintaldiaren balorazio bat egiteko, hau da, zerekin dauz gustora eta zer uste dagoela hobetzeko. Nik uste saiatu diela gauza batzu ondo iten, eta beste batzu falta dianak, adibidez, pavimentazio kontua hori zehozer inbierra da hola, ikusten da ez da hola ondoin ja, eta, bueno, nik uste bestela orokorrian nik uste saiatu diela danan guztu haitia, eta, bueno, oin falta dian beste 2 urte honek, handa onduen moldatzen dian, da gauzak aurrera eta atzaituen. Bai, ez gau beltza hori dela 2 urteko kontua izan da, eta ez da importantea pehatze gabetxe euskal kultura bultzatzia, eta gaur egungo umie eta gaztia irakustea benetan zedan gure kulturia eta hizkuntzia eta nondik nora datozen. Ez da kexa bat, baina bai ikusten dut batzutan garbitasun falta herrixan, eta gehixen bat atesateko gestinoagatik, porque guniak ez dara garbisa, gero ikusten da ibiltzen diela katuak, eta batzutan, hemen bezala, ikusten da baitxa ez dela garbitzen erreka, badazu eitzak, eta ez dakigu da niretako edo tapatzeko azpixan daon zikina, edo badaizelako lan eta ez da garbiketa bat izen. Agian ez da udaletxeko gaina, baina bai guztoko jaten trasladatzia ez dakit diputazioari, edo mankomunidadeari, edo behar danari. Porque honek behar dau garbiketa bat, aurra handisa baldin badatoz berriz, ondo txukun egoteko. Que dicen que antes había mucha más. Esaten dute lehen lore gehiago zeudela, kalea apainduago, orain ez. Lehen bankuak gaizki ikusten nituen eta orain konpondu dituzte. Ondo. Tira, ziur gauza gehiago falta direla egiteko. Seguramente que hace falta más cosas. Pavimentazioa edo solaketa ez dagoela ondo, garbitasuna ez dela handiegia herrian, minutu bana ez dakite hortik joko duten, datozen hilabeteetan zuen lehentasunak, non jarriko dituzuen indarrak, Josu? Datorren hilabetetan, guk datorren urteko aurrekontuetarako hainbat proposamen intu, bai garbiketan inguruen, bai indarkeriaren inguruen, etxe bizitzan inguruen, gauza askon inguruen, eta orokorrien erantzuna izen da gure proposamenak ez dituela kontutan hartzen. Orduen, suposatzen dut horren inguruen urrengo hilabetetarako zerrin bidauen alkatiek esango dauela. Guk hor dauzku 2 proiektu nahiko politxeak, bat jubilauekin indun laketia, jubilauak esaten zozkoen, ez zerela leku egokixan, oso aparte gelditzen zala, eta hori entzun da, eta udalak dauka erdixan lokal bat, eta jubilauak horra pasatzeko intenzioa, eta horrek torrezoran emungo luke beste leku bat, etxe tutelauakin, ero eguneko zentrua hunditzeko, hori aztertu inbiko litzake, baina lehenengo pasua jubilauak Bustinzuriko lokal hortara eruatia izango litzake. Beste proiektu bat oso politxaga bitzen nahitzen, dolu perinatala aukidaen gurasoekin, Ierrixan gune bat ipintzia dolu perinatala daukenen dako, eta erekin gabitz lanketa bat itzen, eta aurra doian gauza bada. Geo pavimentuana esan da bena, aurten bai ipini du aurrekontutan, hormigon impresorako zatika ingo da, faseka ingo da, baina Errixa bai ikusten da, adokina ez dala bape egokisa, orduan zatika adokina kentzia da helburua, eta gero errekiana esan da bena, ez da udalan esku. Osa, udalan lana da, baina ez da udalan esku ze kentzen dan da, ze ez erritxik. Inda euku azterketia, garbiketia urtero itzen da, mea ezin da nahi dandanak endu, orduan, lanean jarraitzuko.
Josuk esan du ez dituzuela euren eskaerak entzuten, ez dakit kritika horrekin bat egiten duzun edo ez, olatz, baina bioi galdetuko dizuet, datorren ikasturtera begira ikusten duzue, pixka bat elkarrekin aritzeko aukera gehiago egon daitekeenik? Bai, nik uste dut entzun nitzen jau, azkenian indarkeria nabe, esan zinuena, esan ginoan, etxe tutelauak geixa huitzeko asmoa dela. Erantzuteko eskatuko dizuet hori bai, Geixa huitzeko asmoa dela, eta hor egokitzuko dela etxe bizitza bat urgentzietako kasutarako. Etxe bizitzen inguruan lanketia itxen gabitz. Bidegorrixa bazaldekoa lanketia itxen gabitz. Zikina daola herrixan, etako ez da egisa. Natura azten doia, baina herrixa ez da zikina. Orduan, bueno, nik uste dut, eta evidentemente elkarlanian aritxu biku, herri bat ganeinean. Josu. Gure eskarixe beti da elkarlanien ibilkie, lehen esan duten amoruen, gurekin asko ez dago kontetan, guri ezer gutxi konteta guzkue, eta guke aurten ineko proposamenai, erantzune orokorrien edo izen da aurrera begiratuko edo ez du ikusten hau nundinora datorren. Gehiagoren beharra ikusten duzue beraz. Bai, guk ikusten dugu herritarrak aintzat hartu bidiela eta guk horren bidien intxu proposamenak. Ba, onarte, Josu Xabier Aranguren eta Olatz Lezeta, eskerrik asko bioi, gure gonbidapena onartu eta gaur hemen izateagatik. Eta ikusentzuleak badakizue gu datorren astean itzuliko gara, kasu horretan Eskoriatzeko udal ordezkariak izango ditugu bidelagun euren herriko aktualitateari buruz jarduteko. Ondo izan bitartean.